beste bat izkenean eskuela. Osak askar joateko eta ondo joateko abestien artean izinik egotea beharrezkoa da. Bai, prest gauz bigarra entzuteko? Lehenengoa guztu jatzue? Orain beste bat auki ezuentza prest. Entzun. Bosgarren zigarren maiakoak izan duzu bai? Bosgarren, posturtekoak abestu dutuko, gauzatxo batea zentero honaz da esan egin bat dautzuen. Laurtukoak abestu dutzie olentzero hori, bai? Olentzero badakizue datorren lagazte, ez da? Hemendik, izan batzuk ibilik dira hemendik bueltaka, paseatzen, eta topau dira olentzerorekin. Olentzero eta marido miki hor bueltan dabez, hor mitxegoiko mendietan. Eta esan deutzie, bihar ikastola honetatik pasako direla. Bihar olentzero itxuka danez, hemendik etorreko jaku. Bale? Osake, segun hau zuen abestiak entzun dauzela. Hemen txekurua dabez, marido miki eta bera. Bale? Osake, bihar, hando dara izan dut izan, bai? Eta orain, adi, ze, bosturtekoak, hemen daukagoz prest. Entzuteko presagoz, eurek abesteko presagoz. Entzuteko presagoz, bai?
testuak esatu duztu, hartzen izaz. Eta, orain, zer izan badalen, orain barikotik estetik dutzea bestia, bale? Bueno, ahora lo tres de vamos. Y así es que entra la escuela. Oh, sí, oh, sí,
Bueno, bosgarrenakoak eskainiko duzuen abestie martxas olentzero rockeroa da. 3 detalles. Ia zelako martxas ditzen dutzen estematokean. Animador. Ezin du mesedez, ze roka fuertea da, baina ezin ez gagoz aurrez da entzuten, bale?
Vale. Berezi dago, barriro entzutea, gaina osotasunean, bai? Hasiera-hasieratik abestuko dugu, denbora daukagu, berezi dago entzutea, bai? Prest? Entzun dago, bai? Regalar felicidad.
entzun mesedez. Adi, isilik, ez da fantaskori, orain arte hitzen egon zabie, erakutsi duzue entzule oso honak zabienan, da jarretu behar dugu dela, bale? Isiltzen gara? Segarren dekoak prest dugu abuzak esteko, bale? Bai?